40 urte oso atzera gelditu dira. Herri kirol munduan ibili izan naiz eta hortartean kuadrilen eguneko kuadril hartuko jokuek izan dira gure elkartearen ardurako lan eta eginkizunak. Esan behar dut, urtengoan aldaketa edo berrikuntza txiki bat egin dula kuadrilen arteko egunari dagokionez. Sokatira izan dugu azkeneko urteetan sokatira antolatu izan dugu, baina aurtengoan bai neska eta mutil, mistoa taldeak edo neska eta mutil aparte, baina dena den pisun sartuta, hau gehien bat egin dugu horrela nesken parte hartzea berdinago eta errezago izan dadin, eta ez dedinion desberdintasun handik talde batetik bestera. Bizun sartuzko betire beti tiradak eta berdinagoa izaten dira, eta hori da. Nik faltan botatzen diana da, egun honi begira, kuadrilek eurek euren jokuk eta gauzak antolatzeko eurek ez dutela ardu hori hartu, eta nik hori falta botatzen denik pixkat gu bitzen gara, gazte kuadriloien artean, pixkat eurak zer egingo luketen edo zer nahi luketen jakin gabe, edo hola, hori da pixkat, esteik ez. Jose Mari Lazazenari omenaldia itxeko aprobetxatuko dugu. Urte askotan Jose Mari izan da kontzertu horretako zuzendaria eta aurtengoa berari eskaini nahi diogu. Urteroko parte hartzaile berdinak izango ditugu eta gurekin izango dira lurra dantza taldeko dantzariak, irrintzi dantza taldeko dantzariak, metal boskotea, abes batza eta batez ere Jose Marirekin erlazio izan zuten eragile eta lagunak izango ditugu bera omentzeko. Jaiak aurkezten jarraituz edo, ostirale gauean aurtengo berrikuntza nagusitako bat izango dugu. Urretxuko lehenengo olinpiar jokoak pentsatu dugu zerbait berria egitea, jendeak parte hartzeko aukera izan dezan, eta ondo pasatuz giro polita sortuko dela uste dugun ekimen bat. Olinpiar jokoak bere izenak dion bezala, Londresen izan dira olinpiar jokoak aurten, eta itzaki horrekin edo hemen zer antzekoa egitea pentsatu gendun. Baina beti ere umore puntu bat erantziz eta probak berezi xamarrak egin ditugu hortarako propio prestatu ditugu. Lauko taldeetan edo parte hartu ahal izango da. Como comentaba, los Juegos Olímpicos de Urretxu es un acto novedoso que se enmarca en el programa de fiesta de este año. Se vio una necesidad, por un lado, en las reuniones se comentaba que la verbena del viernes quedaba un poquito floja y tal, y se vio un poco la necesidad de meter un poco de mano ahí. Y al hilo de esa necesidad surgió la idea de organizar estos Juegos Olímpicos que no van a ser para nada unos Juegos Olímpicos serios como han sido los de Londres, sino que tendrán esa componente humorística que yo creo que en fiestas es necesario. Proba ezberdinak izango dira, olimpiar jokoetan, futbola, saskibaloia, arraunketa, pisu jaurtiketa, luzera jauzia, altura jauzia, proba xelebreak izango dira danak ere, eta nik uste ikusizuna polita izango dela, jendeak bintzat erantzuten baldin badu. Parte hartzeko ez ezik, ikusteko ere polita izango dela ikuskizuna. Aurten 3 kuadrilla berri sartu geha, eta beste urte bat konparauta kantitatea igo egin da, baina kuadrillan iraupena jaitsin da, eta animatzen dugu beste urtetan kuadrilla gehiago animatzea, parte hartzen. Eta bai eskau nahi dugu implikazioa pixkat kuadrilla, karrozareunen txalotzea eta hola. Aurten ere bi ekitaldi antolatu ditugu. Alde batetik kantu afaria izango da eta bestetik kandela piztea. Kandela piztea Euskal Jai egunean izango da, igandea, gaueko 11:30 aurrera, eta bertan ohiko bertsolari eta txalapartari ez gain, aurten
udazken aldera antolatuko den Flash Move ekitaldi eta jaialdiaren ensaioa egiteko aukera izango da. Flash Move hori zer den? Oso ekintza parte hartzailea, asmoa dago bai gazte eta bai heldu eta baita zaharrak ere euskeraz bizi nahi dut lelopean danak ere elkarrekin kantuan jartzeko. Lurra dantza taldeai dagokionez, urtero bezala larunbatean izango da Herriarteko folklore jaialdia, aurten 24. urteurrena izango da eta honako hauek hartuko dute parte. Benafarroatikan Baigorriko Arrola dantza taldeak, Kataluniatikan Castelloren Furioseko dantza taldeak, eta Txiletikan Euskal Jaskoko Oteanui dantza taldeak. Seiterrietan kalejira izango dugu alderitikan Errekako Arbola plazara eta zazpiretan hasiko da ekitaldea. Igandeai dagokionez, umeen jaialdia izango dugu goizean hemen Errekako Arbola plazan, 11:30 aldera. 2008an jardun geha bilera irikik eta gero lau kolektiboen arteko bilera soilak egiten eta azkenengo emaitza prestatu egitaragoa izan da. Hasiko gana iraileko eta baten ostirala eta bukau astelenen, festetako astelenen. Labur bada ere, aipatuko dut larunbat arratsaldean gastronomiak eta aurrera emango dela, aurten lekuz aldatzen dela, hemen Gernikako Arbola plazan egingo da, hor Malkorretik parke alderako horretuntzen karpan, eta izen emateko epea larunbat hontan izango dela, eguerdi partean izango da kulturretxean, eta hortara ere animatu nahi dugu jendea. Eta gero aipatu ere, festak egiten edo antolatzea zardurak, festak antolatzen ez direla edo ez gerala hemen gaudena bakarrik aritu, badagoela beste jende bat ere aritu dena, baina iguale pixka prentsa horrekoan guzti ezin dugun ez hitz egin, ez dira hemen izan, baina eskerrak eman nahi dugu egin duten lanagatik. Eta bukatze aldera pixkat, aipatu udalaren aldetik egin den berrikuntzetako bat izan dela programan sartu dugu jaien aurrekontua. Berrikuntza badela iruditzen zaigu, berrikuntza garrantzitsua, kontua garbi eraman nahi ditugula adierazteko eta hori beste pauso txiki bat gehiago da. Eta, azkeneko mezu bezala, animatu nahiko genuke festa batzordearen izenean jende guztia, antolatu diren ekitaldi guztietan parte hartzera eta festak ondo pasatzera animatzen zaituztego guztiok, festak hortarako direlako. Eskerrik asko.